Bilboko hiru neskak afaria prestatu dute etxean Texaseko bidaiari bat hartzeko. Laranja eta txokolatezko pudina, arroza eta txipiroiak. Mil Sherin izeneko sarearen bitartez gonbidatu dute Tenia Daniel estatu batuetako neska. Bai bertakoentzat eta bai kanpotarrentzat elkar ezagutzeko aukera proposa ematen duela esan digute. Nunca he probado eso, chipirones, así que... Poder compartir una comida y una charla y una experiencia y bueno, es que es una maravilla. Mil Sherin ingelesez, janari partekatzea euskaraz, Ainara del Vallek eta Indiako mutil batek ipini zuten martxan duela urteterdi eta dagoeneko 6.000 erabiltzaile dituzte mundu osoan. Erabiltzen oso erraza da eta doakoa. Bilbon, estatu batuetan zein Txinan, etxeetako sukalderaino sartu eta jendea eta janaria ezagutzeko aukera. El 99,99% de la gente es gente estupenda con la que siempre merece la pena compartir una comida. Ainara del Valle Mil Sherinen sortzailea harrituta dago arrakastarekin. Bere ustez, honek erakusten du jendeak badaukala borondate ona, naiz eta horren beste albiste txar entzun.